tribuetan nola dantzatzen duten jakin nahi duzu? Ez aldegin, hauxe da zure aukera. Afrika, dantza eta musika bana ezinak diren kontinentea. Danborotsak, txaloak, kantuak, biziki maite dituzte Afrikarrek. Haur baten jaiotza, ezkontzak, hil eta elizkizunak, guzti-guztia dantza eginez ospatzen dute. Buru, beso, hanka, den-denak mugitzea, horixe da dantza Afrikarren sekretua. Bapateko mugimenduetan oinarritzen den dantza hau, gero eta gehiago dantzatzen da Europan. Hona hemen, dantza Afrikarrak. Hasteko, hanken mugimenduak ikasiko ditugu. 2 aldiz eskubira eta 2 aldiz ezkerrera. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2 aldiz eskubira eta 2 aldiz ezkerrera. Orain, eskuak belaunen gainean jarri eta pausua errepikatuko dugu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eta orain, buruaren mugimendua dituko diogu. Gora, bera, gora, bera. 2 aldiz eskubira, 2 aldiz ezkerrera. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eta, bigarrengo pausua ikasiko dugu. Hemen, 2 aldiz irekitzen dira belaunak. 1 eta 2. Eta orain besoak sartu egingo dizkiogu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eta bukatzeko danak elkartu egingo ditugu. 2 aldiz eskubira eta besoak. Berriro, ezkerrera eta belaunak 2 aldiz irekitzen dira. Bukatu dugu. Ez da entzaia izan, ez da? Jarraian ikusiko duzuen kontzertuan ere gaur ikasitako pausuak ikusiko dituzue. Gureako 2 emakumeekin utziko zaituztet. Las hijas del sol. Aio!